Batuketak 3 zifrekin egiteko pausu guztiak irakatsiko dizkizuet. Goazen! Kaixo artistak, hemen gaude, batuketak 3 zifrekin nola egiten diren ikasteko. Lehenengo pausua zein da? Zenbakiak idaztea. Adibidez, 238 gehi 151. Ondo, lehenengo pausua eginda. Bigarren pausua batekoak gehitzea da, ez eunekoak. Kontuz, batekoak 8 gehi 1, 9. Hirugarren pausua 10koak gehitzea da, 4 gehi 3, 7. Eta azkenik, laugarren pausua eunekoak gehitzea da, 2 gehi 1, 3. Ulertzen duzue? Egin dezagun beste bat badaezpada, lehenengo pausua zenbakia vertikalki idaztea, bigarren pausua batekoak gehitzea, hirugarren pausua 10koak gehitzea, eta azkenik laugarren pausua eunekoak gehitzea. Ondo, zergatik orden hau bururakoekin egingo ditugunean konturatuko zarete beste bat arte.